Ondo, Luciano? Ondo. Ondo zoaz? Ondo. Astiro guaz, baina, Hori, astiroan ondo. Hori da. Luciano, 83 urte? Bai, laro Egia da hori? Bai, Bai, bai. Umetan ezagutu zuen Luciano Artetxe Gorbeia. Aitazenak, behorrak eta behiak igotzen zituen Arrabako landara, eta ari laguntzen egin zituen lehenengo igoerak Lucianok. 83 urte ditu, neumatikoak egiten atera ditu babarrunak, eta ibiltzea gustatzen zaio. Mendirako lelo bakarra du, bidean gurutzatzen dena beti agurtzea. Zu gaurre Gorbeiara igotzeko tola, ze sentitzen duzu edo, ze hola, emozinue edo, ez dakipa edo, ze gogatuko ze ez da txikiten, aitakin hemen, zaldiak eta... Hori. Bai, ikusten du zaldiik eta hemen, da baite bere paisajeari beti begire guztiz disfruta hoitu. Nire aita pertsona guztiz ona da, borondade honekoa, langilea, familiagaz oso maitekorra. Luciano, esan doztie zu beti esatu zula, gu mendian gora, ez? Ta norbait baldin badator goiti bera, aio edo... Etxata guztau inoz, naite erantzunez, baina neuk edo egunon, arrastion edo agur edo zer. Bai. Saludoa bai. Karmele, zuretzate, ez dakit, aita hola ikusi eta, ez dakit, berak nondik ateratzen du indarra edo... Bera dauka indarra. Bai? Bera oso Olakoa, gorra, bera da olakoa beti zen da. Guretzat ez dakizu zer den nire aita igotzea Gorbeara. Ze pentsatzen izin du berriz igual ez dela egongo orduan, berarentzat oso posgarria da. Igoko du gaur, Gorbeia? Bai, igongo du. Bai, hombre. Denon artean indarra. Denon artean indarra. Berak ipintzen duen indarra eta danok egiten duten bultzaka da. Hori da. Nik lortuko dut igotea, baina nire ritmoan, Da, nik agaiti ez dut ondoan inugarza joan gure, bakitzen zergaiti berba egiten dau. Da berbarik nik ez dut egiten igoten nagoen orduan. Gorantzan nagoen orduan, isilik. Luciano, hemen begire ipinite, hor bada holako, ez da gizera urtegitxo bat hori, hormaz inguratuta eta izena, zelandeko horrek? Jondogorta. Jondogorta. Eta hori hori zertarako dago, ze? Hor dago, horti, Lanbraben dago zentrala, da orduan horko uregaz, indarra hartzen. Zentrala argindarra. Argin indarra. Behitu. Hor da, eusune bat, Lanbrabe dugu izena. Behitu. Lanbrabe. Behitu. Badago aktriz bat, Txus Lanpreabe, igual horko izango da. Zezu zautzen? Ez? Zer aiten? Zelan goaz? Ondo. Ondo? Bai? Haro. Astiro helduko gara, ez? Merindetako. Merindetako? Merindetako. Kurutzera merindetako. Bai? Horrik ondo. Goraino heltzen danean, niretzat izango da itzelesko emozioa. Emozionatuko naz? Asko. Hei, kuadrilla! Egon! Hemen natorre! Kaixo, Aldaminera joan naiz da, orain ezin arrapatu, Luciano! Ze ondo! Karmele! Ondo! Oso ondo! Luciano! Gustezu? Gurutzia! Gurutzea, segira, hemen. Guazen handa du, besteak, igoia! Gurutzera, bai. Venga, amaitu behar dugu, Venga, aurrera. Bai, gainera, laino apurra bada, baina ikusten da, eta... Eitu Anan! Hei! Berdin da, beti! Irati! Ale! Ixo! Ixo, mira, uste dut Luciano datorrela. Animo bezago, naupa Luciano! Animo! Venga, guazen laguntzera. Ze ondo. Ugarrituta geratu bai. Bai, ez da edadea bakarri ez, nola, ze portea eta... Behitu, gitarra eta trikitia egin daudeta. Kantuan da, hemen erromeria, San Ignacio egunean bezala. Hori. Apa, Luciano, animo! Ogi etorria. Lepoan hartu beharrik ez da, obera, jonda. Animo, Luciano! Venga, gutxi falta daia. Eutxi, aupa! Hapa mutilek! Venga!
Apa, Luciano! Hainbeste lagun, ona etortzera, ni neu pozik nago. Venga, Berto! Hane, ama Virginia daño, Hortxe! Bai. Ama Virginiari ikutu batzugu. Ama Virginia. Hortak, ikutu, hor! Ikutu egin behar dutzugu, Venga! Venga, ikutu. Oida! Ikutu egin behar dutzugu. Bueno, gailurra! Ikuti! Bueno! Itxi garela. Apa, Luciano! Apa! Virginia! Oso ondo! Arrastia bai. Lepoan hartuta segi aurrera. Ondo! Oso emozionatuta. Oso, guzti, jende asko eta oso emozionantea izan da. Guztiz. Eskertutu noa, zetorri jende guztie, eskerrik askoak emonotziraz. Eta bueno, ez dakigu berriz egongo den, baina oso pozik. Ez azken aldiz ez dut pentsetan, Ez da pentsetan. Uste dut batze, etortzea barriro. Oso pozik. Bai. Ale,